Onki xin berriako lagunak, hemen naiz, etxean bakarrizketa bat egiten, txiki naiz, txikiren bakarrizketak, eta gaur zuentzako bakarrizketa bat prestatu dut, berezi berezia bai, ni naiz herrien txisteak egin zitunak, baina gaur zuegin herri gehiago ditut, herri pila bat zuentzako bai, kaka ona, bale? Eta hasi egin gora, zein da Nafarroan afoniko gehien dagoen herria, hotsa gabia, bale? Zein da Nafarroan beti leian dagoen herria erronkari, zein da Nafarroko herririk garestiena eskaroz, bale? Zein da Nafarroan lokatz gehien dagoen herria lodosa, zein da Nafarroan beti odoletan bukatzen dezun herria kortez, bale? Zein da Nafarroan frutarik handiena dagoen herria pera alta, bale? Zein da Nafarroan punteria txarrena dagoen herria Tafalla, bale? Zein da Nafarroan Deus ez dagoen herria Noain, bale? Zein da Nafarroko herririk azulena Urdi hain, bale? Eta Zabalena Antxo hain, bale? Zein da Nafarroan esne gehien edaten den herria Bakaiku, bale? Zein da Nafarroan palabrota gehien esaten diren herria Burla da, bale? Zein da Nafarroan inoiz joan behar ez den herria Arano, bale? Zein da Nafarroan salatari gehien dagoen herria Bera? Nola esaten da xiberotarrez oso beroa dago, xuberoa, bale? Eta nafarreraz altxasua upagazteak, zein da iparraldean herriri komerera dutxatzeko Urepel, bale? Eta bazkaltzeko Baiona, zein da iparraldeko herririk farregarriena Irrisarri, bale? Zein da iparraldean herririk erresena katarro harrapatzeko Jatxu, bale? Zein da Gipuzkoan kotxe eleganteen dagoen herria ze gama, bale? Zein da Gipuzko herririk amerikanoena A-Town, bale? Zein da Gipuzkoan inoiz lapurtuko ez dizuten herria Segura, bale? Zein da Gipuzkoan mekaniko gehien dagoen herria Eldu haien, bale? Zein da Gipuzkoako herririk klaustrofobikoena Zestua, bale? Eta zein da arriskutsuena Errezil, bale? Zein da Gipuzkoan herririk merkeena Andoain, bale? Eta hobekien kokatua da, pues Aia, bale? Zein da Gipuzkoan surf arropa obrena egiten duen herria Villabojna, bale? Zein da zartagi gehien dagoen Gipuzko herria Lasarten, bale? Zein da Gipuzko herririk motelena Igeldo, bale? Zein da inoiz gelditu barrez den Gipuzko herria Pasa, ja, bale? Zein da Bizkaia moto gehien dagoen herria Ondarru, bale? Zein da pixa gehien dagoena Bermeo, bale? Zein da soinurik ez dagoen Bizkaiko herria Zaratano? Zein da Bizkaiko herririk estresantena Urduliz? Zein da kontzertu gehien egiten diren Bizkaiko herria Muxika? Zein da Bizkaian gehien errepikatzen herria Berriz, bale? Zein da Bizkaian gehien errepikatzen herria Berriz, bale? Zein da Bizkaian bikote gehien banantzen diren herria Amorroto, bale? Zein da Bizkaian jaiotze tasa handiena duen herria Markina Xemein, Makina Xeme Ein, bale? Non hitz egiten da Bizkaieraz Bizkaietik aparte Holanda, bale? Zein da Araban lagunak egitea gehien kostatzen den herria Peña Cerrada? Zein da Araban gorroto gehien dagoen herria Jodio? Zein da Araban zure arpegia gehien ikusten dezun herria Espejo, bale? Zein da Araban zapatarik erabili ez daitekeen herria Lapula de la Abarca, bale? Zein da Araban itxu gehien dagoen herria Lanciego? Zein da Araban porro gehien erretzen diren herria El Ciego? Eta Nafarroan Petia de Aragón, bale? Apa, Nafarroa hor dugula eskina batean, baina maite dugu. Eta azkeneko, hau bai, maia undia eta euskaldun oso oso onak baldin bazerat eta oso jakintxuak Oteiza baino gehiago. Zein da Euskal Herrian PNV eta Bildu hobekin moldatzen diren herria? Ea, bale? Ba, hautxe izan da gaurko ikuskizuna eta egun beste egun batean, ba, zeo ze gehiago. Izan unxa, sarri hartio, aio, izan adi unxa, baina ni hobeki, aio!